Bermeoko udalak ikuspegi immigrazioaren euskal behatokiarekin elkarlanean bizikidetza eta aniztasun plana landu du. Izan ere, Bermeoko udalaren apustua da gizarte justuago, berdintsuago eta kohesionatuago bat lortzea. Ildo horretan, diskriminazioari aurre egiteko eta elkarbizitza lantzeko herriko eragile ezberdinekin plan hau landu dute. Plan hori parte hartzaile guztiei aurkeztu zaie eta orain azken ekarpenak jasoko dira. Idurre bidegurenek Bermeoko alkateak azaldu duen moduan ikerketa ezberdinak egin dituzte udal sail guztiei eta herriko eragilei zuzendutako formazioa, atzerritarrekin elkar ezagutzeko eta benetako elkarbizitzan sakontzeko saioak, sentsibilizazio kanpainak eta bar azken finean sortutako zalantza eta mesfidantza jarrerei datu objektiboekin eta adituen aholkularitzarekin aurre egiteko. Horrela, aurkeztutako plan hau orain arte egindako ibilbidean beste pauso berri bat da. Hurrengo 4 urteetako ardatz nagusi eta oinarriak ezartzen dituena. Bizikidetza bermatzeko hainbat jarduera jasotzen duen plan errealista eta pragmatikoa hau eragile ezberdinekin landu da. Sail ezberdinetako Bermeoko udaleko teknikariak, etorkinak, gazte mugimendua, Sahararen aldeko elkartea, ongi etorri errefuxiatuak, katesarea, osakidetza eta bar. Elkar bizitza planaren helburu nagusia Bermeoko herrian 2018-2021 denboraldirako immigrazio eta elkar bizitza esparruan esku hartzeko ardatz nagusiak azaltzen dituen, ekintza politikarako proposamenak planteatzen dituen eta lanerako gida bat eskaintzen duen ekintza plan bat eratzea da. Plana osatu aurretik Bermeoko herrian immigrazioaren gaur egungo egoera zein den ezagutzeko diagnostikoa burutu dute. Oro har esango genuke, ikusten dena edo datuek erakusten digutena da, Bermeoko errealitatea nolabait kokatzen dela EAEko edo Bizkaiako errealitatearen berdina eta estatu mailakoaren azpitik. Orduan ez genuke esango kopuruak, etorkinen kopuruak altuagoak edo direnik, baizik eta antzekoak. Horretarako ditugu bi motatako datuak aztergai, alde batetik nazionalitateak, beste alde batetik jatorriak edo. Orain dela urte batzuk arte, igual nazionalitate irizpidea gehiago erabiltzen zen, azken urteetan berriz hartu da erabakia beste jatorrien araberako datua erabiltzekoa, etorkin batzuk nazionalitate hemengoa Espainiarra lortu dutelako, eta estatistiketatik bestela kanpo gelditu altzaizkigulako. Orduan, lehenengo taula honetan ikusten dena da nazionalitatei buruzko datua, eta labur esateko ikusten da Bermeon 1998tik hasita gaur egunera arte gorakada edo hazkundea nabarmena izan dela, 0,3tik 7,1 pasatzen garelako, eta EAE eta Bizkaiako datuekin alderatzen baldin badegu, datu hori apur bat altuagoa izango litzateke, baina kontutan hartu behar dugu nazionalitatez ari garela. Berriz, igarotzen baldin bagara ikustera datuak jatorriei dagozkienak, ikusten dugu jatorri atzerritarra edo atzerrian jaiotakoen proportzioa Bermeoko kasuan dela 8%koa, eta Bizkaiaren kasuan berdina, 8%koa, eta EAE mailan apur bat altuagokoa, 8,6koa. Orduan, esan genezake, gutxi gora bera, hortxe, kokatzen dela maila beretsuan, eta Espainiarra jotzen baldin badugu berriz ikusten dugu 13koa, 4 puntu edo 5 puntu gora kokatzen zaigula. Hori da. Jatorrietara igarotzen baldin bagara, ikusi duguna da baita ere Bermeoko etorkinek gutxi gora bera Euskal Autonomia Erkidegoko eta Bizkaiko ildoak edo jarraitzen dituztela, joera berberak, jatorri nagusiak Latinoamerikarra eta Europar Batasunekoa izango lirateke, eta Bermeoko kasuan azpimarratuko genuke gailentzen zaiola Europar Batasuneko kopuru hori Latinoamerikarrei, ez? Orduan hemen azpimarratuko beharko genuke Errumaniarren pisu esanguratsu hori. Gero, ikusten baldin baditugu datuak urte desberdinetakoak, ikusten dugu horrek ere bilakaera bat izan duela, ez? 2002 urtean adibidez askoz ere pisu handiagoa zuten Latinoamerikarrek eta adibidez Europar Batasunekoek ez horren beste.
eta urteetan zehar gaur egunera gaur eguneko datuetan erreparatzen baldin badugu ikusten dugu hori aldatu dela, Latinoamerikarrek nolabait pisua galdu dutela, naiz eta oraindik oso esanguratsuak izaten jarraitu, eta Europar Batasunekoek hartu dutela pisua, eta esaten genuena, Errumaniarren pisu hori azpimarratu beharko genuke. Datu soziodemografikoaz gain, aztertu egin ditugu ere integrazioari buruzko hainbat datu, Bermeorako askotan ez dauzkagu datu horiek, datu estadistiko horiek, baina batzuk baditugu, ez? Eta esanguratsua izan daiteke akaso hitz egitea diru-sarrera bermatzeko errentari buruz, RGI-ari buruz, ez? Zalaparta pizten duen gaia dalako, jendeak askotan pentsatzen duelako RGI jasotzen duten gehienak atzerritarrak direla, etorkinak direla, eta datuek argi erakusten dugute ez dela hori datu absolutoetan, ikusten dezuten bezala, gaur egun Bermeon RGIa jasotzen dutenen artean 70%, 10 pertsonetatik 7 bertan jaio dira eta bertakoak dira. Eta 29,1 izango lirateke atzerritar jatorria daukatenak. Bermeoko inmigrazio eta elkar bizitza esparruan ekintza politikoaren etorkizunerako ardatzak eta gizarte sarearekin ekintza eta jarduketarako ildoak ezarri dira bizikidetza planean. Planak diskriminazioari aurre egiteko ezinbestekotzat jotzen ditu sentsibilizazioa, formakuntza eta berdintasunarekiko konpromiso instituzionala. Bizikidetza planean jasotzen diren ekintzak 3 esparru nagusietan bilduta daude. Batetik, berdintasunezko tratu instituzionala bermatzeko jarduerak. Bestetik, berdintasunezko tratu estrukturala bermatzeko jarduerak eta azkenez, berdintasunezko tratu interpertsonala bermatzeko jarduerak. Maila instituzionalean hor kontutan hartzen dira jarduera onak, esan dudan bezala beste herri batzuetan egiten ari diren ekintzen ildotik, baita ere hemen egiten ari direnak eta ondo funtzionatzen dutenak. Gero, araudiak, helburua izango litzateke udaletik errebisatzea ia araudiren batek oztoporik edo eragiten duen gizarteratze edo aniztasun horri dagokionez eta ala balitz horiek gainbegiratu eta aldatzea. Diskurtso politikoan ere ahalik eta gehien zero tolerantzia eta horrelako diskriminazioaren aurkako eta aniztasunaren aldeko ildoak indartzea. Eta gero, entitateen arteko koordinazio bat, ez? Azkenean udala eta esparru desberdinak hemen ere lehen izan ditugun behargintza edo osasun arloa edo ikastetxeak eta horrematea koordinazio bat garrantzitsu ikusten genuen. Gero, igarota beste egiturazko esparrura edo strukturalera hor izango genituzke alde batetik komunikabideekin lan egitea, hezkuntza esparruan ere ikastetxeekin lantzea gai hauek, lan esparrua, gian hemen behargintzarekin, harrerari dagokionez ere etorkinei harrera egiteko programa hori berrikusi eta jarraitu egiten, emakumeen jabekuntza, orain dela gutxi sartu da figura berdintasun teknikariarena eta berarekin elkarlanean horretan ere indar egitea, emakumeen jabekuntza horretan. Hizkuntzari ere garrantzia, zentzu horretan AEK-arekin ere, etorkinek euskeran inplikatzea eta eta gizarte zarekin ere elkarteekin, etorkinen elkarteekin. Eta gero, azkenik izango genuke esparru interpertsonala, eta horretan ere, sentsibilizazioa eta ikusgarritasuna lantzea, planarena, azkenean horrelako orain egiten ari garen ekintza hoen bidez, goizean aurkezpena, orain prentsaurrekoa zabalduz joan, eta sentsibilizazioari dagozkion ekintzak egin, formakuntza ere eman, esparru desberdinetan langilegoari eta eta hori Bermeo orain dela urte batzuetatik aurrera eramaten ari den ekintza da. Gero zurrumurruen aurkako tailerren bat martxan jarri, azkenean horrelako datuak eta eskaintzearekin herriari ere errazten delako apur bat zurrumurru horiei aurre egiteko bidea edo. Eta azkenean elkarbizitza eta parte hartzea sustatzea bai bertako eta bai jatorri atzerritarra duten pertsona horiekin. Labur esan da, apur bat honetan labur bilduko litzateke,
planean jasotzen dena, eta gero ja, esan dugun bezala, zehatzago planean bertan